Bueno, hau da nire proiektua. Zuhaitza izena ipini diot. Ze material behar dugu? Bueno, lego eta behin, korretako makiltzua, holan erortitzakegu bestela, bueno, badaude ere txuria direla, eta beste gabe, margatu beharko genituzke. Zer gehiago, bolatxua, koloretako bolatxua. Hiru tamaina berdinetakoa daude, txikia, ertaina eta handia. Txapak ere behar ditugu. Txapa, bueno, badarretan, pizkatzoa pegamentuarekin, ba itsatsoi behar ditugu. Eta agarrak, ba holako tutu batean kokatu ditut. Ba, sukaldeko tutu bat erabiltzea pentsatu nuen, baina ez behar dugu pizkatzoa gogorragoa dena. Eta gero, bueno, enbor batean itsatsi dut, baina bueno, edo zein bueno, beste leku baten ere itsatsi dezakegu, adibidez, kutxa batean. Orduan, umeek lehenengo eta behin zer egin behar dute? Pintza bat erabiliz, izan alda horako pintza batekin, eta izotzak hartzeko pintza bat, baina bebai erabili alda ba, arropa zintzilkatzeko pintza bat, edo plastikozko pintza bat. Bueno, lehenkotaren, txanda-txanda, bolatxoa kokatu behar dituzte, ba, adar ezberdinetan. Bueno, bolatxo gorria, ba, adar gorrian. Bolatxo berdea, ba, adar berdean. Orduan, hola, joan behar dira, bolatxo guztiak kokatzen, ba, adar desberdinetan. Nik adibidez, ba, lau kolorez berdin ipini ditu. Gorria, berdea, urdina eta laranjak. Orduan, ba, bueno, osatu behar dute zuhaitza. Orduan, osatuta gero, ba, zer gauza ezberdin gauza ezberdinak galdetu aldiegu. Ba, adibidez, zenbat bolatxo urdin ipini ditugu? Ba, bat, bi eta hiru. Eta zenbat gorri? Ba, bat eta bi. Beste galdera bat, ba, izan daiteke. Jo, eta guztira, ba, zenbat bolatxo daude? Eta, bueno, bolatxo guztia zenbatu beharko zituzte. Hori, bueno, ba, zenbakia pizkatxo bat, biru, lau, hori, zenbakikuntza lantzeko. Beste gauza bat, ba, bueno, zein dago gorago? Ba, gorago, zein dago, ba, pizkatxo bat, ba, beraiek ere ikusi, eta, ba, bolatxo berdea, da, gorago dagoena. Jo, eta zein dago berago? Ba, berago dagoen bolatxoa, bolatxo gorria. Eta, baina, bai, bolatxo berdea, ba, gorago dagoena da. Baina, zein da gorago dagoen bolatxo laranja? Bueno, ba, hor, bueno, begiratu behar dituzte zeintzu daude, eta zein dagoen gorago. Gero ere, ba, bestaldera, ba, hori, ba, kendu aldituzte bolatxoak, jolastuta gero, jo, ba, eta bata besteari, ba, esan jo, kendu berago dagoen, ba, hori, bolatxo urdina. Eta, bueno, ba, alrebes, jolastu, orduan, ipini biherrean, ba, kendu. Eta hori, ba, berari, ba, ni,